Bai, alkartu ikastolako umeak, bigarren eta hirugarren ziklokoak, Josu Feijo astronauta arabarrarekin egotera. Nola sortu da istorio hau? Aber, bueno, gonbidapena, bai, zuek izan zarete gonbidapena egin duzuenak, ez? Bai, gu izan gara eskolatik, aurten metodologia eragileak martxan jarri ditugu eskolan, proiektuak sortzen eta gero ikasgeletan aurrera eramaten, eta konkretuki gu hirugarren zikloan, bigarren hiru hilabetean zehar, eta unibertsoa ardatz moduan hartutik, PBL bat egin dugu. Eta hori dela, eta bueno, pues, bukatzear gaude, eta Josu Feijo etorri zaigu gurera. Proiektu hori aurrera eramateko talde kooperatiboak, adimen anitzak eta esperimentazioan oinarritutako bai hainbat ekintza egin ditugu. Besteak beste bai ibili gara unibertsoan beste etxe baten bila, bazpada gure planetarekin zer gertatuko ote den. Eguzki sistema eskalan margotu dugu gure patioan, Durangoko astronomia gelara joan gara, eta azken egun hauetan, apuntatu gara ezta, mundu mailan antolatu den esperimentu batean, beste eskola askorekin batera lurraren zirkunferentzia neurtzeko. Eta, bueno, pues, hemen gaude gaur. Astu gabe, egin genuenean lurra paraleloa, sorti izan genuen, eta lagun batzu, bueno, nire loba eta bere laguna, Parisera joan ziren, eta ados geratu ginen, momentu berean, goizeko amabietan, beraiek egiteko argazkia ikusteko Eiffel Dorreak sortzen zuen itzala, eta konprobatzeko, egiaztatzeko guk egindako lur paralelo horrek, eta egindako Eiffel Dorrearen maketak sortzen zuen itzala berdinak zirela. Eta baietz, demostratu genuen, gure lur paralelo txiki hori, baliogarria zela ikasteko asko lurrari buruz. Holan entzunda, superinteresgarria, iruditzen zait. Orduan, orain arte egindako lana hor unibertso proiektuan, nola baloratzen duzue? Bueno, nik uste dut, izugarri positiba izan dela, ez da? Bai. Esperientzia, umen irrika ikusi da gaur, ez ziren joan nahi hemendik, astronautarekin batera jarraitzen nahi, egoten nahi zuten. Eta, bueno, pues azkenean ikuste dut umei beraien ikasketa prozesuan parte hartze aktibo bat izateko aukera ematen diezunean motivazioa pizten da. Eta motivazio horrekin ikasketa dakar, pues bai, estrategia zein edukiak. Orduan, positibo, ez da? Errepikatzeko moduan. Gainera, bueno, planteamendua, umei planteatutako erronka, erronka kolektiboa ziren. Era kolektiboan eta talde lanean, ateratzeko erronka horiek. Gu, irakasleok, parte hartu dugunok, modu berean, aplikatu du estrategia hori, eta Rafa, Jorge, Lourdes, Eizaskun, Belen, Begoña, Jon eta Gubiok, ba, elkarlanean ibili gara, proiektu aurrera emateko, koordinatzeko, nahiko ordu desente lan egiteko, baina, uste dugu, ba, horrek bai ekartzen duela aberastasuna guztiontzat. Gainera, proiektu bizia izan da. Hau da, egokitu gara, sortzen ziren arazoak konpontzeko eta etortzen ziren proposamen berriak inkorporatzeko. Adibidez, lurraren zirkunferentzia neurtzeko, heldu zitzaigun proiektua aurrera genera matzala, eta, bueno, baietz izan genuen, eta begira, 52 herrialde, 2500 ikastetxe, 35.000 ikasle, lotura egin dugu Edinburgorreko ikastetxe batekin eta Jaeneko beste batekin gure meridiano berberan dagoela, eta esan behar da, ba, atera zaigun lurraren neurria, bakarri desbideratu garela 200 kilometro ingur. Oso zehatza izan da. Nahiko ondo. Eta horri gaineratzen diozu, ba, jendearekin eta beste ikastetxekin, Europako ikastetxekin, Santo Tome, Afrika eta hainbat herrialdetako ikastetxekin, ados jartzea eta elkar ulertze hori bultzatzea, boz. Positibo da beti. Bueno, pues posten naz, kriston lana egin duzu eta ea ber jarraitzen duzuen hor metodologia hau aurrera eramaten. Eskerrik asko Marta eta Joseba. Eta ekipo osoari eta ekipo osoari. Alkartu osoari. Efectivamente. Zuei eskerrik asko. Vale, zuei.